pasa petoan eta zuzenean hemen duzuen gaurko irratsaioa. Gaur 2021eko apirilaren 30 da, ostirala. Beraz, ostiraleko kanta jarriko dugu. Gaur euria izango dugu, egun osoan zehar. Egun alaitzeko gizakiak gizartean izeneko kanta jarriko dugu. Bihar maiatzaren 1 izango da. Nazioarteko langileen eguna ospatuko da. Langileen aldarrikapenak aterako dira kalera. Jarraian, zorionak urtea betetzen dutenei. 3 urteko Nakoa. Lehenengo mailako Adan, 2. mailako Arrate, 6. mailako Eneko eta Estige. Asmakizunaren erantzuna kipula izan zen. Aste honetako irabazlea laugarrena Victor Omar izan da. Zuzendaritzatik pasa oparien bila. Lehenengo zikloko ikaslea gaurko asmakizuna prestatu dute egon adi. Egarai trebea, lumarik kabea. Zagua omen da, baina ez oso gaztea. Errepikatuko dugu. Egarai trebea, lumarik kabea. Zagua omen da, baina ez oso gaztea. Zer da? Erantzuna baldin badakizu sartu. Atezaintzan dagoen postontzian eta asteko zozketan parte hartuko duzu. Ez ahaztu zure izena abizena idaztea. Eta besterik gabe egun ona izan eta bihar arte.